Egunon eta ongi etorri Oionera. Araba euskaraz egun zainabatua de Urritzat, Euskararen jaia da. Jaia bai, baina lana ere bai. Hemen Oionen, Labrazan eta Barreguston denok elkarrekin egiten dugulan Euskararen alde. Batzutean poliki, beste batzutean azkarrago. Baina jenditu gabe ari gara lan gure hizkuntzaren alde. Gure haur eta gaztetxoen heziketa oso gauza garrantzitsua da. Horregatik, Oiongo udala beti dago eta egongo da San Bizente ikastaroaren ondoan, elkarrekin ahozkoari eraginez. Bukatzeko lagunok, Oion zuen etxea da. Etxean zaudete. Ondo pasa!